Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera eta hemen dakarkizuet Eiztari eta Munstroren lehen da biziko bideoa unitateak erakusten. Eta ziko gara Wolfak egin. Eta hau izango da, izango duzuen lehenengo bideoa. Bihar beste bat izango duzu eta astebururako utziko ditut prestatuta beste bideo batzuk. Beraz, bideo faltarik ez duzue izango. Vale, orduan. Vale, fakzio berriak daude, el Colegio Dorado, la expedición del Mariscal Cazador eta bestea izango da Espiritu de la jungla. Bueno, joango gara honekin. Apur bat komentatzen estatistikak eta general handien modura, daukagu hemen eiztari handia eta eiztari maizua. Bueno, elfo batek bezain besteko egesi jaurtik eta egin ditzake. Unitate handien kontra eraginkorra da. Izkutatu daiteke, mugitzen da bitartean tiro egiten du, eta vanguardian jarri daiteke, hau da gure ejerzitoaren marra horiaren aurretik honetan. Gero hemen ditu 3 habilitate, kanpaina eta bar desblokeatzen joan beharko garenak eta bar. Lehen da bizi da, olio botilla, edo botillatxoa. Proiektil magiko bat da, 70 metro arte eraginkortasuna da, eta 140 egiten dio zuaren kontra eraginkortasun handia duten unitatei, eta abiadura ere jeizten die. Gero zu andanada, potentziazioa, zu erasoa eta errekargabilitateari gehiago 30 gehitzen dio. Eta beste alde batetik, asiren gezia, minezko zu egiten du, leherketa boteretsua, unitate askoren kontra ona, edo indartsua, eta armaduraren kontra ez dain ona. Eta gero izan ditzake, bi objektu, alde batetik escamas brillante, maldizioa, eta kenboskentzen dio eskuz esku etxaiari, eta gida koroa, eta bidurtzen du desmoralizatu ezina. Gero hemen daukagu Marcus Wolfart. Vale, kanpora. Erustu dut hau. Vale, biak oinez doaz. Bestea moduan, arkulari bat da, penetrazio indarra dauka, unitate handien kontra eraginkortasun handia, izkutatu daiteke eta mugitzen den bitartean tiro egiten du. Defentsa ez dago natere, gaizki naiz eta berabilitate handiena izango da geziekin. Ohikoa den moduan. Gero habilitateak. Hanka harinak, 118 bai abiadurari eta bai azelerazioari. Gero, Zebo el Cazador izango litzateke Raenaren nola deitzen da gauza hori, Aznaerraren
sarea moduan, eta etxai ezin da mugitu. Eta tiro zentratua edo, nola bait esateko, potentziatzen badugu unitate... unitatea nahiko desgastatuta badago eta erabiltzen badiogu hau egiten dio min askoz ere gehiago. Min magikoak eragiten ditu asko, baina bueno, unitateen kontra ona da eta armadurarekin ere ondo dabil. Jarriko dugu beste bat, horrela ikusten ditugu gero unitate guztiak. Hau kanpora eta hemen. Vale, hori alde batetik. Hemen dena jarraitzen du berdin, unitate berririk ez. Vale, unitate berriak izango litzateke alde batetik proiektila duen infanterian. Litzateke bat, 2, 3 eta 4. Arkulariak, normalak, 350 puntu, armaduren kontra ez dira oso onak. Bueno, hasieranko partidetan igual onak izan daitezke, baina gero aldatu beharko litzateke beste unitate batzuengatik. Eta ezer gutxiago aipatzeko, bale, hemen izendun unitate bat, arkulariak, vanguardian desplegatu daiteke, izkutatu daiteke, presizio nahikotxo daukate, defentsa, bueno, ez dago txarto, eta beste moduan. Hasieran ondo dago eta gero, bueno, tentu xarebiler den unitate horietako bat da. Gero, eistariak dauzkagu, unitate handien kontra eraginkorrak dira, vanguardian jarri daitezke, sombrioak moduan eta bar, adibidez. Izkutatu daitezke eta mugimenduan tiro egiten dute. Nahiko luze tiro egin ditzakete geziak edo jaurti. Abiadura handia, eta bueno, arkulariak izan da ere, bueno, eskatu askoz gehiago ere. Eta beste alde batetik, 8 zuriak, baina hau batzen gehiago Midenheimeko 8 zuriak dela saldun unitate batzuk. Unitateen kontra ona da, vanguardian desplegatu daiteke, izkutatu daiteke, mugimenduan tiro egiten du. Distantziaz ez dago txarto, besteak baina askoz ere hobeagoa da, eta bueno, uste dut erabili barko litzateken unitate horietako bat dela, zer gehiago badaukagu. Bale, kaso honetan ditugu 3 setio unitate. Alde batetik, guda karroa, akorazatua, penetrazio indarra duten proiektilak eta mugitzen denean tiro egin dezake. Esango nuke, baina ez nago oso ziur, setioetarako aproposa izan daitekeela. Armadura nahikotxo dauka, abiadura, bueno, nahikotxo askarra da setio makina bat izateko. Munizio nahikotxo dauka, ez da asko heltzen, baina behintzat mugitu dezakezun unitate bat da, eta orduan agian posizioak berrantolatzeko eraginkorra izan daiteke. Eta gero ikusi dugu itxura, nahiko polita dela, behintzat ikusi dituan trailerretan. Gerrak arromatoa morteroarekin, gehiago heltzen da, armadura antzekoa, munizio gutxiago, eta uste dut,
Vale, askoz ere min gehiago egiten du, baina ez dauka penetrazio indarrik. Setietarako aproposa dela, bai. Hau agian ez, baina, bueno. Lurra ere musebal batean hau eraginkorragoa izan daiteke. Akorazatua infantilen kontra oso ona. Eta gero hemen daukagu lehoi beltzak. Badirudi lehoi beltzak hartzen badugu ezin ditugula beste sorginen azotea, ez dakit horren euskaraz nola esango nuke hori. Gero eguzki sortzaileak eta Tempelhoeko luminarka ezin direla batera egon. Orduan akorazatua, liderazgo gehiago, babiadura, bueno, ez dago txarto. Nahikotxo heltzen da, penetrazio indarra dauka setietarako oso ona da, eta hau hemen jarriko dugu alto elfoak esaterako. Eta jarriko dugu lustriako zehozer. Da, a ber, esaterako a ver, zein aukeratu dezakegu. A ver, bagoaz. Hemen. Eta joango gara ikustera unitateak gertuago. Eta bar, duten itxure eta hori. Esan beharra daukat ez ditu dela. Ba, oraindik ikusi gertutik ikusi, beraz. Gauzak ezberdinak izan daitezke. Eta bar. Ez dut uste izango denik oso bideo luzea, beste batzutan moduan, egingo ditudalako bi bideo, bat imperioaren unitate berriak eta besteak musker gizakienak. Eta horrela bideoak izango dira pur bat motzagoak alde horretatik behintzat. Eta kanpaina, hasiko gara Markus Wolfhartekin. Eta hurrengo Free LCA izango dira Gotrek eta Felix. Eta hori etortze ikusteko kriston hype daukat. Batez ere Gotregatik, Felix, ba, bueno. Bere kronista denez, ba, bueno. Beste nivel batean dagoela esan daitek. Karrak betiko lez nahiko geldo doaz. Baina, bueno, txartore ez doa. Vale. Orduan, hemen dauzkagu 8 zuri unitateak, zuriz eta urdinez nahiko estetikoki politak direla pentsatzen dut. Eta gaina jarra duzunez aurretik apur bat etxaiari ezustean harrapatzeko interesgarriak dira. Hemen dauzkagu Death Jacks arkulariak. Antzekoak beste kolore mota batzuk, horrela dago apur bat kolore ezberdintasuna. Eta uste dut imperioan hori oso garrantzitsua dela, batez ere kontuan izan da batzutan probintzia ezberdinetako gerlariak doaz, eta orduan altzen dituzte kolore ezberdinak. Baina badiru hemen izango dela berde eta horia kolore nagusia alde horretatik. Eta hemen iztariak,
kolore berdintxoak, gorri apur bat gehiago dauka. Eta ere nahiko piloetak direla esan daiteke. Hemen gure Markus Wolfart dirudi Errusiar horietako bat. Hor bere kaparekin, gero imperioaren arropa tipikoekin. Eta segurazki bataila honak emango dituela. Vale, a ver. Suposatzen dut izango dela gerra karromatu normal hori da. Baizate zer da, karru normal bat da, edo gurdi normal bat. Elfoen karruen edo gurdien antzekoa, ikusten duzen moduan, da goterletu bateko zati baten modukoa, eta bertan daude zenbait unitate tiro egiteko. Eta eta politak dira alde horretat ikusik da, hau unitatea morteroarekin. Mugitzeko eta oso ondo dago, hau. Bestela imperioa zen oso geldo artilleriak hortuan izan da. Hemen izango da unitate, kainon salbaz duen unitate hori. Eta gehiago gertu datu behar da min egiteko eta orduan kontuz erabili behar den unitate horietako bat da. Eta hemen, arkulari normalak, arropa ilunagoak dituztenak, hori ere dutena eta hemendik beste generala, Wolfart ez dena, bere bigotera atxorekin eta Bueno, lagunak, hau izan da imperioaren tropa berrien bideoa, espero dut gustoko zen zaizuela, eta horrengoan gehiago, agur.